Ukrainako materiala bilduko du Bermeoko herriak bilketa, Asociación Sociocultural y de Cooperación al Desarrollo de Ucrania Euskadi elkarteak koordinatuko duela jakinarazi du Bermeoko udalak, eta laguntza eskainiko dio. Besteak beste, garbitasun pertsonalerako materiala, janaria, neguko arropa, material soziosanitarioa eta bar batuko direla jakinarazi dute Bermeoko udaletik. San Francisco Elizako arkupean egingo da bilketa. Horrez gain, diru donazioak ere egin ahal izango direla jakinarazi dute udaletxetik. Bermeako udala eta Asociación Sociocultural y de Cooperación al Desarrollo de Ucrania Euskadi elkartea beraz, elkarlanean arituko dira Ukrainako materiala biltzen. Esan bezala, San Francisco Elizako arkupean bilduko dira produktuak martxoaren 7tik 10ra bitartean arratsaldeko 5etatik 8etara. Aritzabaro alkateak esan du Bermeoko udalak irmoki gaitzesten duela Errusiaren inbazioa, Ukrainian egin duena. Ukrainiarrak oso egoera larria bizitzen ari direla azpimarratu du eta ezin dezakete beste alde batera begiratu bermeotarrek. Bermeokoak euren laguntza behar dutela jakinarazi duten eta azaldutako elkarteak, hau da Asociación Sociocultural y de Cooperación al Desarrollo de Ucrania Euskadi elkarteak, Bermeoko udalari materiala biltzeko laguntza eskatu ziola jakinarazi du. Elkarteak berak koordinatuko du bilketa hau eta udalak bide honetan laguntza eskainiko diola aipatu du Abaroak. Helburua behar beharrezkoa dutena jasotzea dela gaineratu du eta bakoitzak alduen neurrian lagunduko duela esaten bukatu du. Bermeoko udaletik bereizi diren atalak 5 dira. Alde batetik, garbitasun pertsonala, xaboia, hortzetako pasta, eskuilak, konpresak, pisoialak eta bar. Bestetik, elikadura. Elikagai ezgalkorrak eta kristalezko ontzirik gabekoak. Hirugarrenik, berokiak eta hotzari aurre egiteko materiala. Barruko arropa termikoa, eskularruak, neguko arropa, galtzerdi termikoak, losakuak, esterilak, metxeroak, pospoloak, botila termikoak, linternak, pilak eta bar. Laugarrenik, material soziosanitarioa. Maskarak, txabuzina kirurgikoak, bendak eta bar. Eta bosgarren eta azkenik elkartearen kontu korrontera zuzenean egin ahal izango diren donazioak. Bide bate zuzeneko diru donazioa egin nahi duenak kontutan hartu beharreko informazioa dauka. Oso garrantzitsua da kontzeptua zehaztea adibidez donazioa hitzarekin. Titularraren izena ere, Asociación Sociocultural y de Cooperación al Desarrollo Ucrania Euskadi letra larriz, G9577768an, kontu korronte zenbakia ere zein den jakinarazi dute, ES 16 20 50 0 1 00 9 1 7 0 2 9. Horrez gain, kontakturako harremanetan jartzeko, telefono zenbaki ezberdinak dituzte, eta baita, elbide elektroniko bat ere, ukrainiaeuskadi@gmail.com. Telefonoak, 642-7-7-2-7-6-0 eta 6-3-6-0-7-9-6-9-0 telefonoetan.